Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun hiltasunez, gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin bezan, motoituz. Garbi gaitzazu jainko guztinduna, garizumako penitentzialdian bihotz berriturik, Pasko egun santuetara iritsi daitezen. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarage bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis liburutik. Israelek maiteago zuen Jose beste semea baino, zahartzaroko semea bai zuen, eta soineko luze besoguna egin zion. Joseren senideek ikusten zuten aitakura maiteago zuela beste guztiak baino. Horregatik gorrotoa zioten, eta ez zuten hitz bat onikarentzat. Joan ziren haren senideak Sikena, aitaren hartaldeak labratzera, eta Israelek honela esan zion Joseri, zure senideak Siken aldean izango dira hartaldeekin, zatoz haiengana joan behar baduzu. Joan zen, beraz, Jose bere senide bila, eta Datanen arkitu zituen. Haiek urrutira ikusi zuten, eta bere gana iritsi baino lehen hil behar zutela asmatu zuten, eta honela zioten elkarri. Horra, non datorren ameslaria, hil dezagun eta bota dezagun urkuntzu batera. Gero, iztitzar batek irentsi duela esango dugu, eta orduan ikusiko dugu zertarako izan dituen bere ametsak. Rubenek haien eskuetatik kendu nahian eta berriro aitaren gana itzul zedin esan zuen. Ez dezagunin, bota ezazue gutzu batera, baina ez erantzi eskurik. Jose anaietaren itxizenean kendu zioten soinekoa, eta uri gabeko gutzu batera bota zuten. Jateko eseri zirenean, Ismaetar talde bat ikusi zuten urrutira. Galatik zetorrena, lurringaiak, erretxinak eta mirra zeramazkiten gamenduetan, eta Egiptora bidean zikoa zen. Orduan, Judak honela entzegin zien bere senidei. Zer irabazten dugu gure anaiai eta haren odola ezkutatuz. Sal dezaiogun Ismael garroiei eta ez dezaiogun erantzi eskurik gure anaia bat da eta gure haragi. Merkatariak irabotzean atera zuten Jose urkuntzutik eta 20 zilarretan saldu zieten, eta haiek Egiptora eraman zuten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Zuk eman jauna, arnaz berri sortu negan, bihotz garbi, erruki zaitez nitaz jauna, agertu zure neurri gabeko bihotz
lehen baino gehiago, eta haiekin ere berdin egin zuten. Azkenean, bere semea bihar zien, bere baiterako esanez, izango diote begirune nire semeari. Nekazarien ordea, semea ikusita, onera zioten elkarri. Hori da, oinordekoa, goazen eta hil dezagun, eta guretzat izango da ondarea. Heldu zioten mahastitik kanpora bota eta hil egin zuten. Mahastik gabeak datorrenean zer egingo die nekazari horiei. Erantzun zioten, gaizto horiei heriotza gaiztoa emango die, eta bere garaian ordainak emango dizkioten beste nekazari batzuei utziko die mahastia. Jesusek esaten die, ez alduzue liburu santuan behin ere irakurri, etxegileek baztertutako harria, berori gertatu da giltzarria. Jaunak egin du hori gure begien harrigarri. Horregatik diozuenik, jangoikoaren arreinoa zuei kendu egingo zaizuen, eta usta ekarreraziko dio beste herri emango zaio. Apaiz nagusiek eta farisearrek parabola horiek entzutean, igarri zioten berentzat ari zela, eta Jesus preso hartu nahian zebiltzan, baina beldur izan zioten herriari profetatzat bai zeukaten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Biblian zenbait alditan aurkitzen ditugu halako tipoak sentidu teologikoan. Esanez bezala, halako irudi bat gero etorkizunean gertatuko da beste gauz batena, edo beste pertsona batena. Eta hain zuzen ere, gaurko irakurgaietan bi eratzen zen lehenengoa, Joseben istorioa. Joseben istorioak gogorazten baitigu Jesus baita ere nolabait ere, bere senidek saldu egin zutelako. Jesusen kasuan, Judasek saldu zuen bezala. Gainera, kasi prezio berbera agertzen zaigu, bai Joseben kasuan eta bai Jesusen kasuan. Horregatik esaten da hori dela tipo bat, halako irudi bat, gero gertatuko den beste gauz batena. Gertakizun historiko izan duzan Joserena, baina gogorazten digu baita ere gero Jesusen historioa nolakoa izango zen. Batez ere nola saldu egin zuen bere lagun batek. Kasu honetan, Joseren kasuan, bere senideek saldu zuten bezala. Eta evangelioan, esan genezake agertu zaigun tipoa da Jesusek egindako parabola baten inguruan. Jesusek parabola egin zuen kontatuz nolabait ere ulertzera emanez bere herriari bere kasua. Nolabait ere mahasti jabea, izango litzateke Jainko aita, eta bere semea bilatzea da, Jesus bilatzea mundura bilatu zuen bezala. Eta nolabait ere alde batetik profetikoa da, gero Jesus hil bai zuten, eta bestetik ulertzea ematen du zen nolako jarrera zeukaten bere kontrakoek. Gainera, ez ziren tontoak ulertu bai zuten, esaten digu, apaiz nagusiek eta farisearrek parabola horiek entzutean igarri zioten beretzat ari zela. Eta Jesus preso hartu nahian zebiltzan. Oda, ohartu ziren haietaz ari zela, haien jarrerataz. Guk eskatzen dugu Jesusi halako jarrerarik eduki ez dezagula. Alde batetik ez dezagula bera saldu eta salduko ino behintzat damutu daitezela. Eta bestetik ez dezagula hauek bezalako farisea horien jarrerarik eduki baizik eta onartu dezagula gure Mesias, gure salbatzaile, gure jagoiko bezala. Presta itzazu jauna, gure bihotzak misterio santu hauek egoki ospatzeko, eta ikustu hemen egiten deguna, eguneroko gure bizitza bete dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunaren dauzkagu, eskerrak jagoiko gure jaunari, egokida eta zuzen egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu jagoikoa guztidun beti edeko horri. Guk zuri eskerrak ematea nahi duzu, penitentzi eginez eta janetan eta neurriatuz. Horrela,
izateko emanez, zure bihotz zabalaren antzeko izan daitezen. Horregatik, aingeru guztiekin batean, bihotz batez gorespen hau kantatzen dizugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure bizirak, osana zeru eginetan. Bere ingatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru eginetan. Santu zerabai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitako hauek zure espiritu exuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok hortatik, hau ere gorputza data, zuentzat emango dena. Afaldua berdin alizaturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok hortatik, hau ere odolaren kaniza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak markatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroitari. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri hona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaniza, eskeritzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartutzari onartu egituzulako. Eta balik eskartzen dizugu, Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin dintzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu behitasun osora Frantzisko gure intersantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu horren, guk guztiok betiko bizitza etxe dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Doatsuarekin, San Jose bere senakorekin, apostolu santu egin eta gizati guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gonesetzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko arguztien horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiaren jarraituz, bidurra esan dezagun gure eta zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure errainua, egin bedi zure naia zerua bezala lurrean ere, emai guztu gaur egunutako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen digun ezkero, eta ez guten taldien aman, baina atera gaitza zure itzetik. Atera gaitza zu jauna, gaitz guztietatik emai guztu bakea gure egunotan, zure errukiaren eskerpekatutik garbi bizi daitezen eta estuakietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zure adezurretza, zure ospete indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea guzten dizuet, nire bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaten bezala, eman duzu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Eman duzu bakea ekarri. Jangoikoaren bindotxa zuk entzen duzu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bindotxa zuk entzen duzu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bindotxa zuk entzen duzu munduko pekatua, eman duzu. Ona hemen jangoikoaren bindotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zorion suak jaunaren baina dituak jauna, ni ez nahi zinor zure etxean sartzeko, baina esan zazuz bat eta santatuko naiz. Egin dezagun dut. Betireko salvamenaren hasiera dugu jauna,
hasia dugu jauna, hartu dugu sakramentu hau. Egizu aurrera egin dezagula salbamen hori iritsi arte, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin eta zure espirituekin berenkaz zaintzatela. Jainko guztiadunak aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jangoiko. Egizuzuk Maria, gugatik erregu, eriotzak orduan, ez gaitezen galdu. Eriotzak orduan, ez gaitezen